Kaixo, errugbizale. Gaurkoan Pasaian txora gerturatuko gara lehenik eta behin errukbiak euskararekin duen konpromisoa ezagutzera. Ondoren, Gazte Diren eta Irunen arteko partida garrantzitsuaren laburpena eskainiko dizuegu. Jarraian, Miarritzera gerturatuko gara, Martin Gaitanekin hitzordu baitugu errukbi jokaldiak aztertzeko bideoaren erabilpenaz hitz egiteko. Espainiako Errege Kopako finalaren laburpena ere ikusgai izango duzue, aurrez aurre, Quesos entre Pinares eta La Vila. Eta amaitzeko Gipuzkoako Errugbi Federazioaren 50. urteurrena zarituko gara. Hemen hasten da 4. denbora. Estrasburgon jokatutako nesken Europako txapelketan Espainia izan da txapelduna, finalean Italia menperatu ondoren. Getxok eta Gaztedik final aurrekoa jokatuko dute igandean, eta biak ere finalerako txartela eskuratzen saiatuko dira. Euskal Errukbiak euskararekin konpromiso handia duela erakutsi izan dugu 4. denboran. Gernikan atzerritarrak euskaltegira joaten ikusteko aukera izan genuen, eta gaurkoan Gipuzkoako Pasaian txoko ikastolara gerturatuko gara. Pasaia Lezo Liceo arduratuko da ortengoan kilometroak festa antolatzeaz, eta horregatik hainbat Euskal Errukbi taldek bat egin dute ikastolarekin. 4. denborakoek opari batzuk eraman genizkien ikaslei euskal talde horien partetik, errukbiko baloia eta lehen taldetako elastikoak. Gaztetxoek pozarren jaso zituzten dirua biltzeko tombolan zozketatuko diren opariak. Ikastolarentzat dirua lortzea eta euskararen alde egitea da kilometroak jaialdiaren xedea, eta tombolan gero eta gauzak gehiago egon, are eta hobeto. Hasiera batean lotxatuta agertu ziren arren, azkenean errukbilariz mozorrotu ziren ikasleak, beraberako, Ordiziako eta Miarritzeko kamisetak jantzita. Azkenean argazki polita geratu zen Euskal Errukbiko 3 talde nagusinetakoen elastikoekin. Euskararen alde konpromisoa erakutsi zuten errukbi taldeek opari hauekin, eta bide batez gaztetxoei telebistan ateratzeko aukerare eman genien. Lorea Muguruza, kilometroetako arduradunarekin hitz egingo dugu orain, kilometroak 2010ko abesteren aurkezpen ofizialaren aurretik. Loreak kilometroak jaialdiaren antolatzaile izateak zer suposatzen duen, eta horrez gain errukbiaren eta orokorrean kirolaren konpromisoa nola ikusten duen azalduko digu. Aurten 2010ko kilometroak Lezon ospatuko ditugu. Pasaia Lezo Lizeoari suertatzen zaio antolatzea aurten kilometroak eta zehatz-mehatz kilometroak antolatzearen arrazoia zergatik, Lezon eraikin berria egingo dugulako, izan ere azken urteetan izen emateko kopuruak gora egin du eta ezin du lizeoak gaur egun dituen eraikinekin izen emate horri aurre egin, ez? Lezon izango da urriaren 3an, hain zuzen ere. Tombola dena, eta bertan rugbi talde askok parte hartu dute, eskerronez behaien elastikoak edo eman dizkigute, benetan eskerrak emate dizkiegu kilometrotatik, izan ere ez baita erresa horrelako elkartasun keinuak eta jasotzea, eta hemendikan musu handi bat Euskal Herriko errukbi taldei. Eta 3 egunetan antolatuko ditugu, 3 egunetan edo 3 data ezberdinetan. Alde batetik, Pasaia Antxoko San Ferminetan, bestetik Trintxerpeko Karmenetan, eta azkenik nola ez kilometroen egunean urriaren 3an, hain zuzen ere. Eta orain ikasleen abestiaren koreografia miragarria da ikusten duzuen. Euskara
Lehenengo mailara igotzeko ahaleginean Gaztedik 13 eta 5 menderatu zituen irundarrak joaneko partidan. Irunen jokatuko den bueltako partidak berriz erabakiko du bi taldetako zein igoko den lehen mailara. 8 puntutako aldearekin iritsiko dira arabarrak. Gaztedik Irungo taldea jaso zuen Gamarran igoera faseko finalean. Gasteiztarrek etxean jokatzearen abantaila baliatu nahiko zuten Irunera markagailuan alde politarekin joateko. Lehen minutuetan Gipuzkoarrak oso indartsu hasi ziren presio handi eginez, baina markagailua mugitzea lortu gabe. Etxekoak ordea 5 metrora lortutako uztartze baten bidez lehen 5 puntuak lortzeko gai izan ziren. Israel izan zen etxegoa lortu zuena eta Gaztedik markagailuan aurrea hartzea lortu zuen, 5-0. Gaztedik berriro ere uztartze bat eskuratu zuen irundarren zelaian eta aurrelariek nagusitasunez egin zuten aurrera. Uztartzetik irten da entxegoa lortzekotan egon ziren etxekoak, baina oraingoan ongi moldatu zen Irun defentsan. Etxeko taldea etzen defentsa portzeko gai, baina baloiaren jabetza ondo mantentzen zuen. Bisitariek azkarregi egin zuten presioa, arriskua oso gertu ikusten zutelako, eta ondorioz epaileak zigor kolpea adierazi zuen arabarren alde. Natxok zigor kolpea agetara jaurtita 8 puntuko aldea ezarri zuen markagailuan. Berriro ere uzartze arriskutsu bat lortu zuten etxekoek irundarren zelaian. Arabarrek partida osoan erakutsitako nagusitasuna irabazi zuten uzartzea, pixkanaka entxegura gerturatuz. Irun Gaztediren bultzada geratzen saiatu zen, baina azkenean gasteiztarrak entxegura iritsi ziren Israelen bitartez. Lehen zatiko azken minutua zen eta 13 eta 0ko markagailuaz iritsi ziren atseden aldira. Gipuzkoarrek esnatu beharra zeukaten aldea murriztu eta igoera fasean bizirik jarraitzeko. Etxeko taldeak lehen zatiko jokoarekin jarraitu beharko zuen bueltako partidarako aldea areagotzeko. Uztartzetik baloia alde itxira jokatuta metro asko irabazi dituzten eta azkenean Genua bakarrik geratu zen. Irungo 15ak entxegurako bidea zabalik aurkitu zuen eta entxegua ahalik eta erdien egiten saiatu zen. Baina hala ere transformazioa ezin izan zuten gauzatu eta ondorioz 13 eta 5ko emaitza ageri zen markagailuan bigarren zatiaren 22. minutuan. Azken minutuetan jokoa asko nahastu zen bi taldeak oso urduri jarri baitziren. Bi 15koak erasoan ibili ziren, baina baloiaren jabetza mantentzeko gaitasunik gabe. Irunek baloia eskuratu zuen eta Gaztediren defentsa lekuz kanpo zegoera baliatuz entxegurantz gerturatu ziren Gipuzkoarrak. Iruneko jokalariak entxegumarra gainditzea lortu zuen arren, azken unean Gaztedikoek zelaitik ateratzea lortu zuten. Erabakia epailaren esku geratu zen beraz eta honen iritziz entxegua etzen balekoa izan. Azkenean, epaileak denbora agortuta zegoela esan ondoren gasteiztarrek baloia zelaitik kanpora bidali zuten. Azken markagailua Gamarran 13 eta 5. Bi taldeek beraien lana egin zuten eta orain itzulerako partiden zain egon beharko dute. Guztia Irunen erabakiko da eta partida interesgarria izango da oso. Bi taldeak urduri bezen motibatuta irtengo baitira seguru. Gu ere partida horren zain geratuko gara. Bai, kontua da lehenengo zatien guk nahi izan duguna egin dugu, oda aurrelaritan gehiago izan gara eta horren ondorio sartzean libre jolastu dute, eta bigarre zatian euron jokoan sartu gara, horreon gara, ez dakit, joko astiro jolasten, joko itxusian, barruan, ez dugu burua gure lekua mantendu, da horrek eraman gaitu sufritzera. Azkenean, bigarre zatian entxegu bat egin dugute, da ia bigarrena ere, da horrek esan nahi du gure burua mantentzen espandin badugu bere lekuan arriskutan egon gaitezkela. Bai, lehenengo zatia izan da beraiena eta gu deskantsoan hitz egin dugu buelta eman behar genula, ala saiatu geha eta ni uste lortu dugula behintzat bigarren zatia ondo egin dugu eta ez dira markagoioan asko joan hori esker ni urte.